Kaixo denoi, ongi etorri gure toldopeko ahotsak irrasaioa, gaur uztaila 9, eta hemen gaude emakumeen etxean, hondartzari begira, giro politarekin. Gaurko gonbidatua Miren Birbes Deu, arkitektua, egunon, Miren. Kaixo, egunon. Eta Zarauzko mapa morea egin zuena. Hau da, genero ikuspegitik egindako hiri diagnostikoa. Bere lanak zertan datzan ordea, beak esan dugu igu. Eta, Miren, kontatu pixka bat, aurrena kontatu iguzu zergaitik aukeratu zendun arkitektura, eta, nola asistinen mundu honetan? Arkitektura aukeratzean azkenean izan zen, deskarte kontu bat. Bai, pixkat ni zientzietatik inun batxillergoa, eta zientzietatik junda, eta batez ere fisika, marrazketa eta alako kontuak, ez da, ingenieritzen bat inbarko zu, eta ingenieritza hitzaia pixkat aspergarri erutzi zitzaiten. Eta nola historia eta alako kontuak ere gustatzen zitzaizkiten, eta begiratuta, lehenengo bi kursotan, arkitekturan, marrazketa zeola adibidez, marrazketa eta artearen historia, eta mentxe sartuko naiz, bintzat, divertigarri izango dalakoan, ez da. Orduan etzan oso hausnartutako erabaki bat izan, denekin justu zertan nuna, baina berez, karrera polita da. Bai, divertigarria, pentsatzen zenduen bezala. Astu nahua, uste nahuna, baina desiente astu nahua. Baina bai, gauza asko ikasten dira. Danetik gutxi, baina gauza askoetatik, hori de gaizkiz da. Oso ondo. Bitu, azken aldian, geho eta gehiago hitz egiten nahi da, herrien diseinuaz, gure egunerokoan, dun eraginaz, ez? Eta espazioa irisgarriak izan behar dutela, inklusiboak, ze esan nahi du horrek? Berez, irisgarria esaten dugunean, oso erresa da adieraztia zer dan. Duela 20 urtetatik ja, Euskadin daukagu lege bat, ja adierazten duna zer dan espazio irisgarri bat. Ordan araudi oso zehatz bat daka baitare, eta horri esker, azkeneko 20 urtetan indian espazio publikoak eta eraikinak eta hola, irisgarritasun gutxieneko maila bat behintzat betetzen dute, ezta. Irisgarriak baita ere ulertu dezakegu, irisgarriak, barkatu, Miren, nire euskera, pixka lengua, aksesiblea esan nahi du. Aksesible, hori da. Bai. Ordan, nik uste gauza da, aksesible zer dan, irisgarria zer dan, legiak zer esaten nola definitzen duen, baina aksesible baita ere irisgarria da eskura dakagun espazio bat. Baita ere, ez da? Eskura eukitziak suposatzen ditu bestelako kontuak, bestelako traba batzuk. Gu beti aksesible esaten dugunean, ja imaginatzen ditugu, ze imaginatu duzu aurrena. Eskailerak eltzia. Hori da. Eta arrapala suabiak izatea, rampa suabiak, eta bere heldulekuak ondo, ez da? Pasamanosak eta ondo eukitzia. Hori araudiak azaltzen du oso ondo nolakoak izan behar duen, zentimetro, badakizu nolakoak izan behar duen. Hala ere, zenbait gauza oraindik arkitektuak ez ditugu ondo betetzen, hori erala. Baina, gero badago baita ere irisgarritasun sensoriala adibidez, ezta? Bata da fisikoa, irisgarritasun fisikoa, zer ikusia dakana batez ere, mugikortasunan zailtasuna azken jendiakin, bastoiakin edo hurbildu aulkian ibiltziakin, beste bada sensoriala. Adibidez, pertsona itxuak, edo eta oso gutxi ikusten dutenek dazkaten zailtasunak. Ordan, hor araudi bat baitare dago, oindala 20 urtekoa, eta hori ez da horren beste betetzen adibidez. Euki beharko genituzke, adibidez, atiak, egun beharko lueke leku guztietan, atiak kontrastauta paretekin. Pareta kolore batekoa edima da, atiak izan beharko luke beste kolore batekoa. Gutxi ikusten duen pertsona batek ikusi alizateko. Murriztasun hori du. Hori gauza guzti horiek baita ere, hauekin, interruptoriekin. Eta, mostradore batea iritsi behar baldin bade, adibidez, eraikin publiko batean, nolabait lurrian ere, seinalauta beharko luke, bastoiakin iritsi alizateko, ez da bertaraino. Ez dela pertsona bat, itxua dena, edo oso gutxi ikusten duna, bere kabuz, bera bakarrik, nola iritsiko da lekuetara. Ikusi eta horiek ez dira horren beste. Gutxitan jartzean besten lekuan, Ze, karo, azkenia murriztasun horiek ez dira, hainbeste ez daude, orduan, zaila hoite zego leku hortan jartzea, ez? Eta hain datorkigun, aurrengo olatu fuertia, eta hau ez da indikan araututa, da irisgarritasun kognitiboa. Ulertu alizatea,
Zer dan egin behar detena, nora joan behar deten, edo zer egin behar deten. Hori pentsa, nik uste dut modu errexena dela, danoi gertatze zaigun gauza bat, ezta? Jote geanian adibidez, udaletxea, edo bankura, edo zerbait betetzera, edo papelen bat betetzera. Bai. Nei ematen diaten paper hori inon laguntzari gabe ulertzeko kapaz naiz. Hau ez da gure lan esparrua, Hori da, hau hori nintzen pentsatzen, baina ondo zure. Ez dakasir ikusirik, baina iruditzen zait, nahi espadirat esplikatzen, ez hor jarri behar dezu zure izena, hor zure pixka derraxabak izan beharko lueke. Gaur egunean, eta aipatu desun kontu horietan bankutan da. Ba, pentsa, arazo kognitiboa azkan pertsona batek, igual, ez dakit Alzheimer hasiera bat, edo zahartzaroa besterik gabe. Edo, bestelako arazo kognitiboren bat, autismoan adibidez, pixkat garratu izan da, adibidez Nafarroan eta hola, nola azaldu, zer dan gauza bakoitza, kalian aurkitzen dituzun gauzak. Adibidez, Nafarroan edo Iruñan, ez dakit bakarrik Iruñan izan zen, edo Nafarroako beste herri batzutan, hasi zian piktogramak jartzen, arategia adierazteko piktograma bat, udaletxea adierazteko beste bat, eskola adierazteko beste bat, irudi bitartez. Bakoitza jakin zezan nuntzeon. Bai, hori da. Eta orduan horrek, pixkat mapa mentala sortzen laguntzen du, eta zer aurkituko duzun. Guk hori ikusita, hori aur autista bantzako laindako zerbait, esaten du, gu adinean gora guazen enean. Eta ikusita nola evoluzionatzen nahi da hemen teknologia eta nolako saltuak ematen nahi gehan oso denbora gutxian, nik kapaz izango naiz. Nire herrigunean mugitzeko edo nire kabuz bakar inorri galdetu gabe moldatzeko. Ze pixkanaka baita ere, atentzio puntuak eta ere kentzen nahi dira, ez da? Normalian, bidali e-mail bat honea, edo bidali SMS bat honea, eta erantzungo dizue, edo robot batek erantzuten digu, ze gutxitan ja telefonoz deitzen zu, eta erantzutu dizu pertsona batek, ez da? Orduan, gai izango algea geure kabuz moldatzeko. Adinean aurrera guazen enean ez baditu teknologiak asumitzen eta ulertzen gero eta zailagoa da, martxa hori jarraitzia, ez da? Orduan, irisgarritasun kognitibo hori ere landu beharreko gauza bat izango da, eta nik uste eta azkar xamar hasi beharko dugula. Beitu, leheno, miren, irratzaioa, tertulia horretik pixka komentatu diazu, bi alaba dituzula, eta, esker edo horrengatik, igual, errezo ikusi dezula, irisgarritasuna hori edo zuen lan eiteko modua zertan aldatu da? Bai, erabat aldatu da. Gu bi arkitektu geha, bikotia eta lankideak, eta herri txiki bat Mendaron bizi ginen, umia jaio zianean, eta han egiten genuen lan. Orduan, txandaka aurrak zeitzen, umiekin egoten ginen txandaka arratzaldetan, ez da? Eta orain konturatu ginen azan, umia genitunetikan, beste behar batzuk genitula, herria eskatzen genizkion gauzak beste batzuk ziala, behar genuen, euri etezunean aterpe batean jolastu alizatia, gara jortan oindikan tabernetan herri itezan, taberna barrutan, orduan euri etezunean, da hotz itezunean, liburutegira jote ginen, edo frontoian jartzen ginen gantxe, lurrian manta jarri eta umia lauankan, eta hola, zer gertatzen zen frontoian? Etortzen zian, bi tipo, ordaindu zituztena, 5 euro palan jolasteko, eta ez dut ziren, junberra ekazu hemendik, ze guk ordaindu indegu hau erabiltzeko. Ja, ulertzet, baina frontoia ez da umiak zaitzeko, eta herria ez da umiak zaintzeko, zein behar dugu, segi etxea. Claro, alternatiba zeintzen, segi etxea. Orduan, hor konturatu ginen esan, berehala, bigarren mailako herritarrak ginalaia, ez da? Eta gure eskatzen genituen gauza guztia, bai ikastolai edo udalai eskatzen genizkionak, zaten baina hori gauza pribatu bada, zuen kontu bada, zuen umiak zaintzeko nahi dezuen zerbait. Baina guk guriak, baina hemen beste ume pila da baita ere kalian, ez dakixan anun sartu. Ez da gauza bat ni propio ni dakaten arazo baten gatetan, eskatzen nahi gana da, kontuan eukitzea baita ere, zaintza lanak. Gaur egun, orduan ez hitzaion zaintza lanak ere, hitz horietan esan ere iten, umiak zaindu, umia inberdin da mandan. Ez que zuen nahi dezuena da, zuen umiak ondo egotia, eta
Normala da, ez? Eta gizartiak ez. Ez algia gizartia reproduzitzen nahi. Gu bi pertsona gea, beste bi sortu ditugu, eta hasi ditugun, hasi inberko ditugu, eta bizirik mantendu, eta alba da pozik. Claro. Orduan horre esan gendu, hemen, hau ez da oso normala. Orduan hasi ginen pixkat, ez dakit, internet ere, orduan ez dut zango, orduan hasi zanik. Oain dela zenbat urteko kontuak inaiza? Ba, igual, 16 urteko adibidez, bai, 18 urteko kontuak. Gau kordura arte lan normalak egiten genituen, erreformak, gaurrak, gauza txikiak, hola. Eta derrepente esan duen, hau egongo da zerbait honi buruzkoa. Informazio bila hasi ginen eta konturatu ginen, bai, adibidez, genero kontuakin, genero ikuspegitik egiten da irigintzatik, aztertuta zeudela, zenbait variable, zenbat aldagai, ezta? Adibidez, lehenengoetako ala ikusi genduna, izan zen Austrian intzuten jolasparken azterketa bat. Jolasparkeak ez, ikastetxetako kanpo espazioen azterketa bat, genero ikuspegitik. Nola erabiltzen zituzten mutilek eta nola erabiltzen zuten neskek, eta oso eskema politetan, grafikoetan jarrita zeken. Orduan ikusten zen duen, masa handi bat, dana urdina, mutilak erabiltzen zuten erdigunea, eta neskak antxe txokotan jolasten, eta meniskinean, eta hola, eta zen duen, bai, egisa. Eta gero ze gauza egite zituzten, mutilek egiten dituzten kirol gehiago, neskek jolas gehiago, holako kontuak, eta oso azterketa interesgarria zen. Hortik hasi ginen. Esan dezu Austrian, osea, oin dela 16 urte, igual Europa mailan ja, hau pixka lantzen hasita zegoen. Itxuraz, bai. Orduan hori da aurkitu genduna, ezta? Gero ikusi genduna, adibidez, Dinamarkan, generoa gehiagi erreparatu gabe, haurren haien ardura gehiago zala, gaztiek, gaztetxuek, gero eta kirol gutxi egite zutela. Eta orduan, hori dala eta indar gutxio zeukatela. Beraien egoera psikomotorra, indarra eta hori dana, asko jetxizala oso urte gutxian. Eta esate zuten, lortu behar deuna da, ume hauek martxan eukitzia, aktibatzia. Orduan, generoai, ez zioten horren beste begiratzen, baizik eta esate zuten gaztetxo hauek, venga, martxan jartzea. Ja, kirola egitea. Bai eskoletan eta bai kalietan eta kirola sustatzeko elementuak jarri. Oain kalisteniako parkea jartzen dian bezala. Bai, bueno, gutxi gora bera, baina pixkat bariatu hau igual, ezta? Eta eskolan bertan hasita. Adibidez, kirolpista, olimpiadatako kirolpista bietakoa, korrikaitekoa, eskolan bertan nola sartzezan, ezta? Kalle 1, kalle 2, kaliak, eskolaraino korrika juteko, edo pasillotan, sariak, pasilloan juteko gela batetik bestera, sareetatik edo presak jarrita paretetik juteko, Spiderman bezala. Eta hori berez, hemen normalien eskoletan esate zuena, pasillotan, zuzen, binaka, geldik eta isilik, ikustituz irudi horiek, eta zatu, bai, ama, mundu berdinean biziote. Bai, baina igual, 16 urte atzeatuta, ez? Edo, aia, ez? Pizkanaka, edo. Baina, ikuspegia da, ikustia azkenean arazoa zertan dagoan, arazoa baldin bada, justu hori falta dela, ez da, martxan egotia, hori da sustatu behar desuna. Horrek ekarriko dizu, bai, zarata, berandu iritsiko diagala gelara, baina, zer da garrantzitsuo, ez da? Bai. Hor baloratu. Miren, zarautzene, lantxo batzuk egin dituzue, leheno esan deun, mapa morea, eta nola izan zen esperientzi hori, nola zizinaten, zein proposatu zizuen? Bai, hori proposatu ziguten, hemen justu emakumen etxetikan, bertintasun teknikaria, orduan Edurne ezean, eta Edurne eta Gloria zinegotziak, proposatu zigutena izan zen, itia diagnostiko bat. Nola zen Zarautz, baina ez puntu beltzetatikan, askotan genero ikuspegitik iten dianean diagnostikoak, bidatzen dira bakarrikan puntu beltzak. Puntu beltzen gauza txarrena da, askotan konponbiderik ez da gela. Puntu beltzak sortzen dira, adibidez, lurpeko pasabide bat baldin badokazu, lurpeko pasabide hori dagoan bitartean, hor jarriko dituzun farola guztiak, horre puntu beltza izaten jarraituko dula, derrigorrezko pasalekoa darako. Behin pasatzen hasi zeanean, aurrera ikia beste bideik ez dakazu. Gauza beha gertatzen da dibez, igogailuekin. Igogailuak ere,
berez, dia derrigorrezko pasalekua. Pasatzen baldin bazea, ja, behin igogailuan sartu zeanean, pasarela pasa behar duzu, eta bestaldera egun. Baita ere da, ez da kasual bide alternatiborik, ez da? Horretik oso garrantzitsua da, nun jartzen dian igogailuak, eta ze alternatiba da eskaten, eta lako kontu. Orduan, planteatzen duguna zen, mapa morea, pixkat, zeintzuk dian puntu negatiboak bai, baina baita ere zeintzuk dian positiboak. Zeintzuk dian zarauztarroi zerbait ematen digutenak. Hori nolabait gero saiatzeko replikatzen puntu ilunauak dauden lekutan, ezta? Horren ondo funtzionatzen ez duten lekutan, ezta? Eta orduan, esaten alde positibotik eta negatibotik. Orduan, hasieran egin nahi izan zen, berez asmoa zen, hiru esparrutan etia, 3 lantaldeetan. Herritarrak alde batetikan, emakumeen kontseilua bestetikan, eta gero udal teknikariak. Udal teknikariai azkenean pixkata aitzakia da, formakuntza emateko aitzaki bezala, eta behaiek ere, elkarlanian beste gai bati buruz hitzaiteko aukera eukitzea. Hori da, bai. Herritarrenak ez zuen oso ondo funtzionatu, jende gutxi agertu zen, baina beste bi adarrak nahiko ondo funtzionatu zuten. Eta orduan bain gendun diagnostiko hori webgunean da, mapa baten gainean jarri genitu. Eta zer esan nahi digute puntu umore hori guretzako, ze? Puntu umore horiek, azkenian gendun nahi izan zen laburtu, azkenian dazkagu, batzutan puntu batzuk dira, leku zehatz batzutan gertatzen dian zenbait arazo. Esaten izuna, pasabidetan, edo trafikoak arrisku berezia sortzen duen leku bat, trafikoak arriskua sortzen duen leku bat, oinezkoentzako kaltegarria da, beraz, zaurgarrienentzako kaltegarria dira, ezta? Oinez ibiltze gehanok azkenian, herrian, askotan oztopo horiekin topatzea da. Adibidez, zuhiltzaileetako biribilgunea jarri zan baita ere puntu eskaz bezala, ez da, zaten hemen, oso arriskutsua da. Kotxeak, ibilgailuak ibiltzen dialako abiadura handian, ibilgailu asko da, handiak ere bai, eta gero horko oinezko pasabideak eta daudenak, ez daude behar beste argiztatuta. Orduan, arriskugune handiak sortzen diala olako leku batian, ez da. Batzuk bazian horrela puntualak, baina beste batzuk zian arazoak. Arazoak daudenak, herriko leku askotan, ez da. Asko agertzen den bat, beti irisgarritasuna izaten da. Azkenean irisgarritasuna, espaloia estua baldin bada, koska baldin badazka. Edo oinezko pasabidea espaldin bada maila berdinean, arazo handia sortzen zaizkigu, ez da. Oinez goazela bai, baina gurpildun aurki baten ematen nahi baldin bage, edo ume kotxe bat, baita ere, ez da. Bueno, jakin esan zuen, entzulek, emakume etxe honetan, daula mapa more hori, paretan jarrita, ikusi nahi dezuen guztiak, konturatzeko pixkat, miren nahi dan esaten bezala, ze puntu ditugu moreak, guri igual burutik pasatzen zaizkigunak, eta hori, irikita daudelateak, zuek pasatzeko. Bueno, miren, nola konbentzituko genuke jendia, pixka, berriz olako taldiak edo bultzatzen bali maitugu azaltzeko. Zer gaitik etorri berko genduke, igual berriz olako zerbait antolatzen bali bada etortzea? Normalian beti izateguna da, irigintzai buruz hitz egiten denean beti izatea, irigintza gauza konpleju bada, oso goiko estratutan erabakitzen den gauza bat, eta baina berez azkenean irigintzan hartzen dian erabakiak gu guztioi eragiten digute eta gaina urte asko eta askoan zehar. Herritar bakoitzak ibili behar deu, gero egingo dian kaleetatik, egingo dian tuneletatik, erabiliko ditugu sortzen dian parkiak, sortzen dian bezala. Orduan, nirutzen zaigu oso garrantzitsua, beti esate dugu, adituak behar ditugula arituak. Jardundakoak. Eta jardun, askotan, bagea emakumeak asko jardutegeanak. Herri bateko zirrikituak eta leku ez zentral asko emakumeak ezautzen ditugu. Eta hor dauden miseri guztiak, ez da, hartze eta autobus hau, eta iristen naizeneako jatrenak alde indu, eta orduan, horako kontzuak adibidez, edo area iristeko lekurik laburrena, ze beti presaka gabiltza, laburrena hau da, eta bide hori ez da oso irisgarria, edo eskola irteeran
eskola irtean beti danok egotegea hortxe estututa ez dakago lekurikan, trafiko asko dagoelako, eta ez dakiz zer, eta umia jaso behar ditugu leku estu batian. Gauz horiek ez dira txikikeriak. Ez dira txikikeriak. Horiek egunero gertatzen baldin bazaizkio, 300 pertsonai gertatzen zaion zerbait, ez da txikikeri bat. Orduan, edo zein momentutan erabaki bat hartzen denean adibidez, rotonda berri bat eitea, edo karril bat handitzea, edo industriagune bat zabaltzea, ez dakigu ze datuen gainean inda dagoan, nik ez dakit, baina datu batzuen gainean ingo da. Gure txikikeria hauek eta badanak juntatuko bagenitu baita ere, datu garrantzitsuak izan daitezke. Hori da. Kopuruz eta denboraz. Guk proposatzen dugun askotan da, neurtzia arazoak denbora kontutan, minututan. Zenbat minutuko arazoa da zuria. Aparkatu behar izan deta bendaino, eta torre behar izan dut oinez. Azken porturaino, eta zenbat minutu izan dira, eta 5. Bueno, 5 minutuko arazo bat izan da. 5 minutu bizi izango bazina Parisen edo Bartzelonan, izango zen duke, behitu 5 minutura aparkatu eta zezbertia. Hori da. Gauza bea. Ez da, 5 minutuko arazoak ez dira arazo, nik ere man behar baldin badet nire aitak urbilduen aurkian, haze buelta man behar duten ez dakino haino iristeko, ze beste guztiak ez dira irisgarriak eta hola, buelta hori maten duten bakoitzean zenbat denbora joate zait. Igual hori da arazo handiagoa, ez da? Eta edo eskolara juten naizenean, edo aurre eskola dagoelako peajian inguruan, eta oso erosua dalako, kotxez autopista hartu behar dezunean, peajian bertan ustia. Gero amonak jun behar baldin badu ume horren bila, amonak jun behar baldin badu hemen herritikan, araño aurran bila gaixori jarri alako, karruakin, euripian, zenbat minutuko arazoa da hori? Zenbat pertsonai gertatzen zaie? Orduan, beti zaten dugu, arazoak eraikin behar ditugu, guk geuk ere herritar bezala. Eta ezin duguna esan da, zure arazo pertsonala da, zure kotxea aparkatzeara arazo pertsonala da, eta bitu zenbat aparkaleku jartzen nahi da, dano gaude hor arduratu eta aparkaleku gehiago jarri behar ditugu. Baina, egun arazo personal azkenean arazo kolektibo bada. Hori da. Horregatik da garrantzitsua, kolektibotasun hori lantzia, olako esparrutan, ez da? Ez emakumeen etxetikan, edo kafetegian juntatze geanean juntatu, kafetegian gaudenean, umiak hortzaintzen gaudenean, kafetegian ez gaudela kafi hartu nahi gendulako, baizik eta umia zaindu behar genitulako, hor ere juntatu, eta esan, danok berdina pentsatzen baldin badeu, zergatik ez dugu hau eskatuko. Hori da. Eta orduan, pixkat indarra hartu, eta genero ikuspeiak ematen dizkigu argumentuak ematen dizkigu hori eskatzeko gai izateko. Eta hori iritsi zaigu interesantia, orduan, altxatu behar dugu hortikan, esan, hemen lanian, no? Gizarte honetako lanian nahi naiz. Eta hala da. Bizitza produzitzen eta zaintzen. Pentsa. Beto. Oso ondo. Bueno, miren, bukatzea saioa, placer bat izan da, bio berri gea, gauza hauetan, uste gendun ez gendula beteko ordu erdiko saioa, baina, bastante desente junda ez da, lagunok. Mila esker miren eta beste bat arte. Zuei, mila esker.